Katarena igual gota marri, kata komentada. Eta pelotarena, pasada. Ondala hilabete. Bai. Ondala hilabete. Eta erun batek izan da, agazte gure izan da, nire eskoleta. Bueno, garruan gaudea? A ver si no me caigo yo de la silla. Hasiko gea? Bai, listo. Bueno, egunon, eta eskerrik asko, ja, ez dakit zenbat urte damazkigun hemen elkartzen Santa Luzi feriaren berri ematen, Mikel Serranoen Zumarrako alkatea eta Jon Luki Urretxuko alkatea, eta ginen zuekin uste desente baita ere, ez? Bai. Orduan, bueno, nire aldetikan ez zara askorik ez esateko, poz ematen dula eta eskertzekoa dela, ez? Zuen herriko ekitaldi honen berri emateko gure gana etortzea eta hemen aldunditikan egiteko aukera emate hori eta bueno, aurten aigea ospatzen Gipuzkoa mailan, Gipuzkoa izena eskuizkributan azaldu zenaren 1000 urtekoa, ez? Horrek esan nahi du, oindela 1000 urte behintzat komunidade bat bazegula hemen eta Zumarraga eta Urretxuk ere bi herri izan arren Santa Luzi feriaren inguruan komunidade baten osatzen da, komunidade bat suposatzen du, ez? Eta geneuzkan geure bildurrak eta gure zalantzak aurten aberen gaitzan urtea dela ematen duelako, baina zorionez muga mate edo beste badaukagu, baina nahiko libre aberen presentzia izango da eta hori postekoa da. Eta nik besteik gabe, zui eskerrak eman etorri zatealakon eta hitza eman, ez dakit zeinen gandikan hasi horreten, Mikel, zure gandikan? Osondo. Bueno, lehenik eta behin eskerrak Foru Aldundiari ere bai, berak egindako lanak eta izandako hainbat eta hainbat ekarpenek azkenen Santa Luzi eguna, Santa Luzi peria ospatzeko aukera izango degulako. Danok dakigun bezala, Santa Luzi eguna, abenduak 13, aurten larun bat atoka. Ekimen hainbat eta hainbat ekintza dauzkagu, badauz kartelak eta kartelak jartzen duen eta esaten duen bezala, Santa Luzi egunaz aparte, bai bezperan eta bai ondoren, Zumarran behintzat eta Urretxune bai gauza bera, hainbat ekintza dauzkagu, nobedosoa izango direla, eta honek bai azkenen aberazten dula, ez? Programak eta hori aberazten dula, eta, orain arte eta praktikamente atzora arte, zalantzan izan dugu, ez? Baina, abereak erakusgai izango degula, Zumarra kasuan zaldiak protagonismoa hartuko du, bai Potxokak Euskal Herriko mendiko zaldiak eta Aragitako zaldiak, eta horiek bai 152 uste direla bilburuak egun konfirmatuta darenak, etorriko direnak, eta honekin batera ere bai hasiera emango diote, bertan izango dugun avenida Urdaneta torbideko pixkarrekta hortan helburu ezberdinak izango ditugu. Aurten dauzkagu gauza berrikuntza gauza bezala izan da eta Aragitako dienak pixkate epaimahaiak eta erakusgai izateko holako erakustaldi bat izango dugu eta hori ere bai azkenen lortua izan da eta honekin batera ere bai holako hamburguesa txikiak bai izango direla, uste euro baten trukean izango da eta bertan moxalak eta haragi hori saltzeko aukera izango dugu, ez? Eta hori bai pixkate egun horren goiza atari hortan izango dugun pixkat nabarfura. Eta gero programaketan sartuta erakusgai dezu esku programan eta programa mardula daukagu, 224 postu dira, Zumarran izan ditugunak, aurretik bai beste moldaketa bat izango dugu eta bai txistulari eta bai bandak 12an izango dute bere momentuan, pixkate bai atzaldeko 7etan kalejira egingo dutelako, esperientzia diferente bezala eta beraiekin adostuta ere bai aukera izango dugu eta aurten esperientzia piloto gisa egingo degula. Ostiral horrek izango du aukera, abenduak 12, sendotu da eta gurean izandako pintxopote horrek bai babes hori bai emango diogu
Eta honekin batera ere bai, atzaldeko 8 izango dugu flamenko eta trikitixaren ustarketa bat zine zela eizti zine aretoan, ez? Eta gero, Santa Lucia egunen hainbat eta hainbat dauzkagu, esan bezala, ez? Errexil zagarra, fruita eta barazki lehiaketa ezberdinak, esan bezala 200 postu horiek, eta honekin batera ere bai, gure partetik bai pasatuko dugu, ez? Eguna, azkeneko ekitaldi bezala, atzaldeko 6etan ahalko degulako, Santa Lutziko itiproba final handia, ez? Bai, Santa Isabeletako izan ziren lehenengo proba, Santa Anastasiaren bigarren proba semifinaltzat hart dezakeguna, gero azken finala Santa Lutzi eguneko eta Euskadien parantzan bertan izango degunen. Ipina, Igeldo eta Rafa Alegriak aurkeztutako idiparek izango ditugu, ez? Eta gure partetik, ezer gutxi, ez, komentatuko du, Jonek bai komentatuko du, gero hainbat eta hainbat ekarpene eta hainbat eta dauzkagunak. Eta igandean bukatzeko, Santa Lutzi programa hau 14an bukatzeko, 11etan, hasiko dugu erremontariko tarte baten aukera, erremonte aukera izango degulako Zumarragako beloki frontoian, eta gero honekin batera 12etan izango dugu, ez. Auspoaren bihotza, trikitixaren nondik norakoa, bertan Andoni Salamerok aurkeztuta antolatuko duen ekitaldi bat hori bai Zelai Aristi zinean. Eta, esanguratsuak izan diran pixkate ekarpenak. Eta azkenen programakin amaitzeko 12an hasita 14an bukatuta Lucio Gabiriaren omenezko bertso jaialdia izango dugu, eta honekin atzaldeko 6etan hori ere bai, Zelai Aristi zineak izango du bertan hitzordua urtero izaten den bezala. Eta honekin batera ere bai, hainbat eta hainbat ekimen dauzkagu, ekintza dauzkagu, nahiko potentia direnak danak, eta aurten bai larunbata tokatuta, azkeneko aldarrikapena nire partetik, transporte garraio publikoa erabiltzearena, bertan daukagu estazioa Zumarragan, eta honek bai ematen do intermodalarekin batera, bai Renfeko hainbat eta hainbat saio, eta honekin batera Geo 07 arrakastatsua izan dan lurralde gozeko zerbitzua, Zumarragan hasita Zumarragan bukatzen duna, Donostikin bukatzen eta konektatzen duna, eta pixkate eskaria, ez? Azkenen jendeak transporte garraio publikoa erabiltzeko, zer nolako transporte publikoa, zentzuzkoa, kalidadezkoa daukagula, eta hori, horren aldarrikapenak egin nire ekarpena bertan geratzen da. Nik nire aldetik ere hasteko eskerrak eman lehen da bizi, gero osatuko dugu bai. Eta nik uste osatzearen irudia bai, aurtengo asteburu nik uste hori dela, pixkat programa oso biribila geratzen nahi dela, aste guztia hartuta, bai ostirala dela, larunbata dela, eta azkenik igandea, ezta. Azkenen nik uste lortzen nahi dela, Erdiaroan sortu zen feri bati, itxura modernoago eta erakargarriago bat eman, utzi gabe noski, pixkat gure nekazal edo euskera izarerekin daren errotuta daren beste gauza batzuk, ezta. Kasi esango nuke, pixkata ausarta baldin naiz ere, pasadan beldur hau balioan jartzen duela bestela egun batetan edo hainbat feritan ikusten egun zerbait, pentsatu nola izango litzateken kasuan, olako feri bat animalirik gabe, ez da berdina. Baina egin dana da hartu eta borobildu. Urritxuk agian osagarri modun daukana da, 12an hasten da gure ekitalditxoa ja 32. edizioa da, Errioxako urteko ardoaren kata bat egiten dela, kata komentatuta egoten da, Manuel Ruiz, nahiko persona jakituna da, bere urte dauzka, eta pixka laguntza bezala Mikel Garaizabal ere egoten da, Udaletxaren portaloian bekalden egiten da, ez dara toki asko, baina bete-betetan egoten da. 6etan, hori 7etan da, 6etan ere hasten daia girotzen herriko plaza, karpa baten azpin, 10 aurten
10 bodega etorri die, baina, bueno, giroa sortzen da inguru hortan guztitan, ostalaritzarekin lotuta, asteburu hau ere ostalaritzaren ikuspegitik ez da makala izango. Eta gero, aurten ere ingo dugu, igaz hasi ginen, txekor bat erretzen da, Gernikako Arbola plazan, bai nahi da balioan jarri, pixkat bertako haragi edo produktuaren balioa eta hortan laguntzen dugu Eusko Labelen oso babesa daukagu Eusko Jaurlaritzarena eta hasi fundazorena, baina baita ere ematen zaio kutsu bat pixkat solidarioa, eta kasu honetan hortik ateratzen den, salmenta horretatik ateratzen den etekina, Katxaldin elkartearen eskura utziko dugu. Elkarte hau emakumeen bularreko eta ginekologiko minbizioaren inguruko hortan laguntzen dihardun elkarte bada, eta bueno, gustora prestatu dira, beraiek ibiliko dira ere Santa Lucia egunengo bizean saltzen eta hor presentzi bat izaten. Besteran ere, Mikelek aipatu du, Zumarragan aukera bat egongo da, baina beste bat ere, gustuen arabera, beste ekitaldi edo kontzertu akustiko bat izango dugu, Pagotako inguruan erosien duen Elizaboi bat moldatu egin da, eta bueno, ekitaldi hauetarako erabiliko dugu. Eta gero, 13an, nik urtero azpimarratzen dut, nahi propio gustatzen zedana da kale giroa. Eguraldia erabat kaskarra ez baldin bada behintzat, kalea ja betetzen hasten da, jende asko etortzen da, Mikelek aipatu du, trenez, autobusez, beti izaten dugu olatu moduko persona talde handi bat datorrela. Eta orduan ekitaldi pile badare, paseatzez aparte eta noski gauzaz ikustez aparte, pixkat Urritxuren kasuan bai egiten da, edarrena frontoian 12:00 herri kirol saio bat, potentia. Artzai Txakurren eta Arrien erakustaldi bat ere egongo da gero 13:00, eta gero pixkat aipatzearren ere, sarrerak ez baitare dagoeneko, baina, bueno, 5:00 ederrena pilotalekoan ere profesionalen arteko pilota partidu bat egoten da, aurten Egiuren 5. eta Erostarbe, eta Alberdi 2. eta Lizagaren kontra ingo dute, eta gero partidu potoloa, Artola eta Imaz, Zabala eta Martijaren ibiliko dira. Hor sortzen den giroa ere berriz xamarra da, potentea da, larunbata izan da, ondo etorriko die eta hobeto aterako die, eta gero egunean zehar, gure kasuan ere gu adozkogunak, badien da 25 postu, eta bati bat gure bigarren plaza, ez tamaina baino ingurun daukagun Gernikako Arbola plazan, barazkiak, fruta, estia, olako gauzak ikusten dira alde batetik, eta gero beste postua pixkat denetatik dauzkatenak, ezta? Baina, bueno, kaleak ere jasten dituzte, eta kale giro hortan, jendez gainezka ibiliko galakoan nagoni. Azkenik, Mikelek transportaren aipatu dut, ani pixka mezu bat, ez dakitze punturaino lortuko deten, baina, bueno, aintzate nahiz da jai giroa egon, ostiralen larun baten, eta baita ere iganden, bueno, aberra hortzen dugun jendearen pixkate gabeko giroa pixkate zadeia eskutik joan, eta guztien pakerako, pixkat formal ibiltzen gen. Besterik gabe, eta jende animatu noski. Animatu gabe etorikoa, animatu eta pentsatu. Eta esan dakoa zoi eskerra berria. Eskerrik asko. Nik alderatxoa, Xarrera Rupi, esan dezu, abere eta txerri izurriak direla eta dudatan egon zaretela, azoka egin, animalien azoka egin edo ez, ze duda izan di eta azkenean nola geratu da hori, nondik etorriko dira animaliak, pixkat esplikatzen nahi nuke hori. Bueno, eskuartean tartean dauzkagu gaitz desente, baina bi bat zeuden nagusiki feria honi zuzenean eragiten ziotenak eta diotenak, eta bada dermatosi nodular kotxagarria, eta hori abelgorri eragiten diena da, eta bestea da hegazti gripea. Eta hegazti gripearen kasuan debekuak edo mugimenduak debekatuta jarraitzen dute, eta hor bai eragin bat izan du, baina kasunetan Santu Luzi ferirako ez dakit pixu gehiena edo ez dakit garrantzia, baina pixu handia zeukana zen aberena, ez? Zaldiak eta beharrak eta hori hasiera baten neurri zorrotzagoa jarri ziren, mugimenduak eta feriak eta debekatu egin zirelako,
Baina ikusita, Katalunian neurri zorrotzak hartu eta ez dela edatuen beste lekutara, azaroaren 30ean egin gendun, bigarrengo Euskal Autonomia Erkidegoko bilera teknikoan, ikusi zen neurri hori zorrotzegia zala eta beraz altxatu egin zen, eta orain baimendu eginda berriz ere feriak eta ganadu horren mugimentua. Eta horregatik esaten nuen, okerrera jun izan bazan eta Kataluniako egoera gaitza edatu baldin bazan beste lekutara, berbada debeku hori mantendu beharrean egongo ginen, baina zorionez nola ez den zabaldu, hori malgutzeko aukera izan dugu, eta nik uste aurtengo feria ere egaztiena salbu, beste abere guztiekin ospatzeko modua izango dela. Eta eaetik bakarri turriko animaliak edo leku guztietatik nola dago, Etortzen diren animalien nundi datozen, ikuste, genetik, gehienak bertakoa, ez? Bertakok izango dira, erkidegokok, komentatu izan dugun bezala, pixka segurtasun hori ziurtatzeko, ez? Azkenen bai, garai baten izan dira inguruko beste erkidego batzuk Burgosetik, Riojatik, eta etorri izan dienak, baina gaur egun limitatu egin izan nahi dana gehien bat zaldia zindagin, baina aberekin, abelburu ezberdinekin, baina erkidekok azkenen kompetentzia eskuduntza berrak, Xabierrek ondo esan duen bezala, azkenen erkidegoak daukalako kompetentzi erantzukizun hori ez. Eta horregatik saiatu izan dira limitatzea bertan egitera. Horrekin ebai batera, bizkat segurtasuna, bizkat bere hortan bermatzeko. Galdetzen doztie hori gaitzen inguruen, bardin esan alba dozun Xabier Euskadi Irratiko galderaren arira, gaztelaniaz. Hori berdin gazteleraz? Bai. A ver. No, he comentado que tenemos varias enfermedades últimamente entre los animales, y también alguna que otra entre las plantas, concretamente entre el pino que está, pero bueno, que hay una zona afectada en la parte de las landas en Francia. Pero bueno, en cuanto a los animales tenemos varias enfermedades, como bien sabéis, pero las dos más importantes y que afectaban directamente a la feria de Santa Lucía de Zumarraga-Urretxu eran la dermatosis nuclear contagiosa y la gripe aviar. La gripe aviar, todavía las medidas siguen vigentes y, por tanto, el movimiento de aves no está permitido y no habrá presencia de aves en la feria, pero con la dermatosis nuclear, que afecta más a los animales, a los bovinos, digamos, y caballar, les afecta a los bovinos, pero el ganado caballar también puede ser transmisor, entonces pues estaba prohibido la movilización de todo ese tipo de animales. Estaba prohibido hasta el día 30 de noviembre y se revisó el día 30 de noviembre, pero viendo un poco la situación que en Cataluña se han tomado medidas, yo creo que muy contundentes y rápidas además, bueno, pues no se ha propagado, no se ha extendido la enfermedad a otros territorios y, por tanto, a finales de noviembre, cuando se hizo la reunión técnica de nuestros técnicos, se decidió en rebajar las condiciones y permitir la celebración de ferias y la movilidad de estos animales. Y, por tanto, habrá ganado en la feria de Zumarraga-Urretxu. ¿Balio horrekin? El número de puestos que va a haber en la feria. Urretxeroen kasun 125 eta Mikelek esan dolen. 224 izango dira. Vale. Eskerrik asko. Hau itzalein zait eta baina hartu behar dizuet mobilekin. Oso motx. Vale, bukatu da, ezta? Bai. Oso motx. Bai.